Kaixo ekipo, egun lehen guztioi, zera joan da, erraniko kiroleko begirara naiz. Eta gaurko honetan zertxoen diferente kartzen dizuet. Gaurkoan pixka bat irugarren adinekoei dirigituta dagoen bideotxo bat izango da. Bale. Horretarako behar dugun gauza bakarra, xia txiki bat izango da. Bale, eta gaur landuko duguna pixka bat izango da gorputzaren mobilitate guztia eta ariketa simple batzuk eginez ba pixka bat gorputza aktibo mantentzeko. Okei. Okay. Oso ondo. Hasteko silan eseriko gara. Kolokatuko ditugu eskuak alde batean eta buruarekin hasiko gara. Poliki poliki alde batera da estera. Burua mugituz. Pixkana, gorputza aurreraka mantenduz, baina burua alde batera eta bestera mugituz. 10 errepikapen egingo ditugu alde bakoitzera. Azkeneko biak. Ongi, eta jarraian mugindu berbera, baina aurrera eta atzera egingo dugu. Aurrera inklinatuz burua, eta pixka bat atzera. Berriro mugimendua poliki. Konstanteak. Beste 10 errepikapen egingo ditugu. Bizkarra zuzen mantenduz. Posizio egokia. Biak. Ongi, burua alde batera utziz, urrekoa sorbalarekin hasiko gara. Sorbalak pixka bat belarrietara eramango ditugu, gora eta bera. Beste 10 errepikapen. Beti ere mugimendua konstante eginez. Kontrolatuak. Bost. Azkeneko biak. Ongi, sorbalekin jarraituz, rotazio batzuekin hasiko gara. Lehendabizi sorbalda, atzeraka rotatuko ditugu. Bolobilosoak eginez. Sorbalak aurretik hasi eta atzeraino eramanez. Beti ere bezala mugimendu konstantea. Beste 10 errepikapen egingo ditugu. Azkeneko biak. Oso ondo. Eta horren direzio aldatuko dugu, atzeraka egin beharrean, sorbaldea aurrera karrotatuko ditugu. Atzetik anazi sorbaldak, gora igoz eta aurrera kanemanez. Berdin beste 10 errepikapen. Borobil guzti eginez, mugimendu ondo sentituz. Biak. Ongi, eta sorbalekin amaitzeko, azkeneko mugimendu egingo dugu, besoekin lagunduz, bi besoak aurrera luzatuko ditugu sorbalden alturaraino, bera jaitsiko ditugu, eta hemendik alde bakoitzera. Aurrera besoak luze, jaitsiz, eta zabaldu. Arnasa botatzerakoan luzatuko ditugu besoak, arnasa hartu jaitsiko ditugu, eta alde bakoitzera arnasa botaz. Hartu arnasa, eta bota.
Hemen berriro, 10 errepikapen, alde bakoitzera. Beti ere, distantzia respetatuz, besoak, sorbaldak baino, altuago ez ditugu igoko. Sorbalda beti belarritik eman urrutik, bizkara xuxen. Azkeneko biak alde bakoitzera. Azkena. Ongi, burua eta sorbalekin amaituta, atxako gara siliak ditan. Eta gorputzari hasiko gara, rotazio txiki batzuk egin ez. Kolokatuko dugu sili alde batean honengoz. Zutik ipiniko gara. Eta gorputza alineatuta ipiniz, ba, alde batera inklinatuko gara. Datuz, beste aldera. Ekilibrio mantentzen dugu pixkat. Eta buelta. Berriro, 10 errepikapen alde bakoitzera. Behazkuntzekin saiatzen dira pixka bat eskua iztarretatik anera manez. Mugimendua sentituz. Azkeneko biak. Ongi, gorputzarekin jarraituz, alde bakoitzera inklinatu legean, aurrera kapix bat inklinatuko gara. Eta bueltatu. Aurrera. Beti bezala mugimenduak poliki. Bizkarra zuzen ipiniz. 10 errepikapen berriro. Azkeneko bi. Azkenarekin goaz. Oso ondo. Eta amaitzeko eskuak gerritara eramango ditugu. Bi hanka pixka bat zabaldu eta simple. Rotazio txikiak. Bolo bilosoak eginez. 10 eskuinerantz egingo ditugu. Eta beste 10 ezkerrerantz. Direzio aldatzen dugu, beste 10, ezkerrerantz. Ongi, amaitzen dugu, daia pixka gorputzaia berotasunean sartuta, ekilibriako ariketa txiki batzuk egiten hasiko gara. Endabiziko ariketa, pauso bat aurrera emango dugu, eta bueltatuko gara berriro hasierako posiziora. Ongi, pauso txiki bat aurrera, mantenduz, eta buelta, beste hanka, pauso bat, eta buelta. Hemen norberak neurtzen du bere distantzia, beti lasaitasunarekin eginez. Pauso txiki bat eman marboli badugu, pauso txiki bat ematen dugu. Norbera sentitu behar da segundo. Hori da. Berdin, 10 errepikapen hanka bakoitzarekin. Oso da, azkeneko biak. Azkena. Ongi, berdina, pausoa aurrera egin beharrean, alde batera egingo dugu. Berdin, alde batera pausoa, pixka bat mantendu, eta bueltatu. Beste aldera, beste pauso txiki bat, eta bueltatu. Berdin, ekilibrio puntu hori mantenduz.
tiro penalde bakutzera. Azkeneko bi. Azkena. Oso ondo. Boni, bo, silla bat hartuko dugu oregoan. Horein bai silla hartuko dugula. Sillaren albo batean ipiniko gora, esku apoiatuz. Bale, pixka bat seguridade puntu bat dukitzeko. Eta, eskuineko hanka airean pixka bat digota. Egingo deguna da, korputza xuxe mantenduz. Ostiko txiki bat aurrera. Bueltatu, da alde batera. Ostiko txiki bat aurrera. Bueltatu, eta alde batera. Ikusten badugu, airean eramatean pixka bat zai egiten zeguela, ba, pixka naseko gara, lehen da bizi lurretik ara eramango dugu, bai aurrera, eta bai alde batera. Eta ja, pixka bat hasten garenean, puntu hori ondo superatzen, ba, pixka bat hasiko gara, airean eramaten hanka. Tipo txiki bat aurrera, eta alde batera, berdin, hamar errepikapen, alde bat urtzera, ekilibrio puntu hori mantenduz, azkerarekin goaz, ongi, oso ondo, alde bat eginda, beste aldearekin kungo gara, sigaren beste aldearekin piniko gara, eta berdin horrein guan ezkerreko hanka eramango dugu pixka bat airera, eskua apoiatuko dugu siaren gainean, eta berdin, ostiko txiki bat aurrera, bueltatu, da alde batera. Eskuinekoarekin egin dugu berbera, ezkerrekoarekin berdin, ikusten badugu pixka zai egiten zegoela zuzenean hanka airera eramatea, poliki hasiko gara, lurretik eramango dugu, bueltatu, talde batera ere lurretik.